Laburbilduta esan dezakegu hiru gai ikutu ditugula bilera horretan. Lehena eskerrak eman dizkiot Euskal Herrian egindako lanagatik, baita ere nerekiko mantendu izandako elkartasunagatik eta euskal presoekin mantendutako elkartasunagatik. Bigarrenik bat etorri gara gauza batean eta gauza oso zehatza da, inork ez du ulertzen nazioartean Espainiar gobernua mantentzen du posizioa aukera historiko baten aurrean, hau da bakea egiteko aukera historiko baten aurrean. Eta hirugarrenik bat etorri gara baita ere esaterakoan alde bakartasunez aurrera joan behar garela, etorkizuna gure herrian eta nazioartearekin lotu behar dugula eta lan horretan jarraituko gula. Eta bukatzeko ikutu ditugu Europar gai batzuk, Bretaña Handiak egingo duen referenduma Europar Batasunatik ateratzeko, Kataluniaren gainare hor egonda pixka politika orokorrari buruz hitz egin dugu.